Gure garuna harrigarria da, eta beste inork ez du antzekorik. Guztion garunek, berdinak diruditen arren, oso modu ezberdinetan funtzionatzen dute. Bakoitzak azal, ile eta begi kolore ezberdina dugun bezala, denok daukagu guretzat bakarra den garuna. Atzmarka balitz bezala, guztiok dauzkagu izaera, zapore, indargune eta ahulezi ezberdinak. Gure garunek era askotan ikus eta uler dezakete mundua. Horietariko batek dislexia du izena, eta garunak ikusten eta entzuten duen informazioa maneiatzeko moduari eragiten dio. Dislexia daukaten pertsonek zailtasunak izan ditzakete letrak soinuekin lotzeko, baita hitzak izkiz-izki zelan idatzi gogoratzeko ere. Are gehiago, irakurri bitartean, hizkiak inguruan mugitzen ikus ditzakete. Horrez gain, arazoak izan ditzakete ezkerra eta eskuina bereizteko, eta bereziki zaila gertadakieke jarraibide asko gogoratzea. Hitz egokia gogoratzeko denbora gehiago behar izan dezakete. Baita sekuentziak memorizatzeko ere. Zaila izaten zaie arkatzari eustea eta euskuz idaztea. Haien burua antolatzea ere zaila gertadakieke. Baina dislexia duen pertsona bakoitza desberdina da, eta gurekiko sentitzeko daukagun moduari eragin diezaioke. Gainontzekoentzat, erraza den zereginarekin borrokan dihardutenean, frustrazioa, haserrea edo tristura senti dezakete. Dislexia duten pertsona batzuek haien zailtasunak ezkutatzen saiatzen dira. Besteek haiei buruz pentsa dezaketenaren beldur. Hala ere, desberdin pentsatzea oso ona izan daiteke. Dislexiadun pertsonak oso onak izan daitezke patroiak ikusten eta arazoak konpontzen. Buruan objektuak imaginatuz eta biratuz, historiak kontatzen eta jendeari barrea eragiten, piezak bereizten, bakoitzaren funtzioak ulertzen eta berriro montatzen, asmatzen, marrazten, margotzen eta sortzen. Ikuspegi zabalago batekin erreparatuz gero, dislexia daukaten pertsonek gauza asko egin ditzakete. Beste era batera egingo dituzte, eta horregatik, hain zuzen ere, famatu bihurtu dira haietariko asko. Dislexiadun famatu asko daude, asmatzaileak, idazleak, zientzialariak, enpresariak, astronomoak, paleontologoak, aktoreak, sukaldariak, abeslariak, artistak, arkitektoak eta abar. Dislexiadun pertsonek mundua aldatu dute. Ikusi dislexia beste modu batera.